Berriz Astillero zerbait errekuperatu da Urdaibairen aurretik. Orio buruan, erakustaldia ematen, Castro eusten, buru handiz estropada egiten. Astillero, laugarren kaletik ari den ontzia hortxe da, 9 segundora, eta ea orain epaileak zer erabakitzen duen. Astillero pixka bat hurbiltzen bada, horre gauzak zuzendu beharko ditu epaileak. Baina Astillero dator gaizki, Astillero bele kaliala jata irure etorri da. Astillero jatu berduz, bostea sartu berdu. Olatu baino ja berit jain du, onalterrik handa. Egira nola doazen, Baina honea eltzen digara ez du berdio. 9 segundo Orio Castrori, hau da, unerik onena Orio tarrentza. Astillero 12, Urdaibai 14. Buka! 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 Juan Mari Etxabe, delegatuen tribunan aginduak ematen hortxe da, denbora guztian berriketan. Orio Castrori 8, eustea da erronka Castroko entzat eta eusten ari dira. Astillero 13, Urdaibai 15. Oriorentzat estropada bikaina da. Arriba, campeones dio Irakoitz Etxeberriak. Oriok gaur orezko txanda irabazi eta zailkapenean bigarren postuan kokatzeko aukera du eta aukera horren bila doaz baserri. Ez dago dudarik, batetik txanda irabaztea oso garrantzitsua da, ia beraientzako bandera bat irabazteainekoa da, eta bestetik hori zailkapenean gore egitea, zailkapen orokorrean horre hirugarren, laugarren izan edo bigarren izan, nik uste dute zerbait dela, gero hori, diru kopurua eta dena, baino hoi dena eskertzen da diru kopurua, baino nik uste dute zailkapenean gore egitea asmo hori dela dudarik gabe hori jonaz. Eta hemen da Juan Mari Etxabe, aginduak eman dizkio, aprietales, Iker Jimen hori emandako abisua, estropada kontrolpean duzue Oriok irabaziko du txanda, baina, oraindik ikusi beharko da, rekuperatzen zareten, baina bandera zuentza da, momentu polita da, benetan orain bizi duzuna, zorionak, Juan Mari. Gozatzeko, arrento guan jakin berdugu, eta ja lanekin aduz, eta bandera ja ixe bidea jarri dugu, ja claramente, eta ospatzeko garaia torri dago, disfrutatzeko. Orio erakustaldi ematen ari da. Izarreko lan egiten ari da, eta salo behar zuen bero. Lanak behakin ditu ondo, lego hastean gukin genituen, eta bakotxak aprobetxatu meritu bandintzak eta egoerak, jakin bero. Lehen luzean ongi kontrolatu duzue, eta gero maniobra ostean atzean izan dituzue Urdaibai eta Astillero eta hori zuentzat oso albiste hona zen. Egia albistea horre behar genuen, ikun, eta bueltan, hori jo jarri zaigu, eta lasaitu behar. Ederki, segi hemen ikusten gurekin, eta gozatzen eta berehala hitz egingo dugu berriz Juan Mari Etxaberekin. 4 segundo Oriok eutxiko dio korta, 4 segundo Oriok Castrori 12 Urdaibai, azken tokian dator Astillero 17. Estropa ja, gutxura bera Castro bandera eskuan daka, hau saiatu albali mau irazten, hori ja aurrena egiten saiatuko da, no? 3 segundo, Castro estutzen ari da, baina Orio helduko da. Orio aurretik ontzi bateko errentarekin, eta orain segundoko bezarka da Agustin Angladak Juan Mari Etxaberi, garaipen haundia da hau. Oriok irabaziko du orezko txanda, Orio zailkapeneko bigarren postuan kokatuko da. Hor da 19:27, denbora bikaina, hor da baita ere Castro, eskuak gora Castrokoek. Garaipena hortxe da, lortu dute garaipen bikaina. Hemen orain hirugarren tokian Urdaibai, 12 segundora, eta 4. Astillero. Juan Mari Etxabe, orain bai, zorionak beretan, garaipen